Azken egun hauetan, Tentok ez zuen beste konturik aipatzen. Patinete bat nahi dut, esaten zien bere lagun guztiei. Badakit nola lortu, Olentzer hori eskatuko diot, erabaki zuen azkenean. Baina, Gutuna idatzi zuenean, jostailuen zerrenda luzea egin zuen eta ara, patinetea jartzea ahaztu zitzaion. Gero, gutun azala itxi eta gutun ontzi batean sartu zuen. Handik aurrera, Olentzero etortzeko falta ziren egunak egutegian markatzen zituen. Zuek bezala, ez da? Markatzen zituen? Eta azkenik iritsi zen hainbesteko gogoz itxaron zuen eguna. Gau hartan Tento oso garaiz joan zen ohera, izeba Katalinek ekarri zion Papa Noelen txanoa jantzita. Uste duzu ez dotore jarri zen? Oina! Bai, txapela bat. Baina, lo hartzegoenean konturatu zen patinetea ez zuela eskatu. Ai ama, zuen eskatu patinetea. Aztu intzitzaion, hainbesteko zerrenda luzea intzun, patinetea aztu zitzaion. Keba, horrengoa. Eta orain, zer egingo dut? Galdetu zion bere buruari. Berandu erritzen beste gutun bat idazteko. Tento, lehiora joan zen. Eta mendirantz begiratuz esan zuen. Olentzero, ahaztu egintza jartzea, gehien nahi dudan jostailua patinetea dela. Zer gertatuko tea? Gero, berriro ohean sartu zen. Kezkaturik zegoen, Olentzerok agian entzunez diolako. Oso urruti bizi baizen Olentzero. Baina hurrengo goizean, pozik esnatu zen, eta opariak ikustera joan zen. Bere zorionerako, gabon zuaitzaren ondoan, hantxe zegoen patinetea. Uste zuen ondago hortxe patinetea? Bai. Tento, pozez gainezka hartu zuen jostailua, eta hauxe esan zuen. Ederki asmatu du Olentzero nire gogo. Zahala bazan edo ez bazan? Karantxako plaza. Oso! Polita! Bai! Beso, Olentzero!